Bueno, egunon danoi. Bueno, beste IP buk. Eta gaita, bueno, horre, Goierri eta Nafarroakin bat egin dara gaitza, Goierri, horre, gara ere, eskerri geroen gaita, hona ere gertu bidelako. Bueno, bost puntu nagusi nahi ditugu, aldarrikatu, batetik, proiektu hau geldia batzea, arduera sozieko egikoan, turismoan, proiektu egin gara ere, justifikaterik ikusten ez diogu.